Azken hamarkadetan argian izandako bizipenak, ikuspegiak eta gauzak egiteko moduak esplikatzeko saiakera da liburua. Hala jarri duzu Hedabidei bidalitako barrean, Hedabidearen filosofia bereziari buruz lehen aldiz publikoki gogoeta egiteko ahalegina. Zer da filosofia hori, zer da hor dagoena? Filosofia hori gauza asko dira batera, ez? Gu argian sartu ginean, ni 2006an sartu nintzen adibidez, eta hasieratik bazeuden aukera batzuk beste hedabide askotan ikusten ez direnak. Enpresaren, jabetzaren parte bat zurea izatea adibidez, ez? Azkenean argia langile ona da, langileok egiten du, baina langile ona da jabetza ere, ez? Uste dut hori adibidez badela berezitasun nahiko importante bat, eta horrekin lotuta ere, funtzionatzeko modu bat oso horizontala dena, lantaldeka antolatuta gaude eta azkenean enpresaren gaineko erabaki guztiak langileon esku daude. Bai kazetariok, kazetari bezala egiten dugun lanaren ingurukoak, baina horretaz aparte ere, kudeaketan ere zuzenean parte hartzen dugu. Horrek gero beste implikazio batzu ditu, nik uste dut baita ere argitaratzen dugun horretan ere islatzen direnak. Ez gara neutralak. Izenburutik hasita dagoeneko lehen mezu zuzena, argiaren planteamendu hori azpimarratzen du liburuak, neutraltasuna ezinezko delako ez zarete neutralak, ala neutralak ez izateko erabaki bat dagoelako. Nik uste neutraltasuna edo objektibotasuna ez dela existitzen hori komunikazio zientzietan nahiko onartuta dagoen zerbait da. Gertatzen dena da gero praktikan, badudela hedabide batzuk beren burua aurkezten dutenak, nolabait benetakoa den hori jartzeko labela duten medio bezala, ez? Guk aldarrikatzen duguna hori ez dela horrela, hedabide bakar bat ere ez dela neutrala, baina gainera guk esan egiten dugula. Eta zintzotasunez esaten diogula gure publikoari, batetik gu debate batzuk ireki nahi dituen hedabide bat garela, eta gainera debate horietan posizionatzeko aukera ere gure gain hartzen dugula, ez? Eta horrek ez duela zertan txarra izan. Askotan neutraltasuna zerbait berez positiboa balitz bezala planteatzen da, baina horrekin ere dikotomia faltsu asko planteatzen dira, ez? Klasiko bada, ez matxismoa, ez feminismoa adibidez. Gu saiatzen gara horrelako dikotomia faltsuetan ez erortzen. Horregatik ere esaten dugu ez garela neutralak, ez? Kazetaritza bere asko aldatu da azken urteetan, herri kazetaritza ere sartu da. Agian teorizazioetatik praktikara jaitsita, Katalunian uneotan gertatzen ari dena da horren isla, hedabide handi batzuetan ematen ari den errelatoak ez du inongo zerikusik, hedabide txikiagoek edo tokikoagoek edo zuzenean jendea sarean ematen ari den errealitatearen adierazpen horrekin. Bai, hala da, eta nik uste dut gainera horrek orain eta hemen planteatzen digula kazetaritzaren funtzioaren inguruko debate bat, ez? Uste dut oso ariketa sanoa dela, eta behar bada gauzen martxa normalean askotan ematen ez dena, ez? Horregatik badaude medio batzuk nik uste dut ezartzen dutena galako diskurso nagusi bat, ez dena objektiboa, baina badena objektibatzailea. Eta Kataluniaren inguruan nabarmen ikusten dugu hori, ez? Badirudi hemen, Espainiako estatuaren posizioa dela nolabait onargarria den bakarra, ez? Nik uste dut baduela kontakizun batzuk egun hauetan Bartzelonako eta Kataluniako beste hainbat lekutako kaleetan ikusten ari garenak nolabait diskurso nagusi hori desafiatzen dutenak, eta hori kontatzeko medioak behar dira, eta medioei gainera normalean edo behintzat Katalunian nahiko argi ikusten dut, askoz ere gertuago daude herritar horietatik beste diskurso hori ezartzen duten instituzio edo aparatuetatik baino.